Balean! Kaixo, Irene, zer moduz? Ondo dazu? Oso ondo. Jo, zer ilusioa zukin egotea benetan. Ni baita posten naiz pilo bat, zuekin egoteaz. Jendeari inbidia pixkat emango diego, orain elkarrekin bazkaldu dugu. Bai. Kuadro eta zer ondo pasa dugu, bai. Bai, denekin gainera, hemen egon diren batzuekin. Hola, unai eta musu baina. Bai. Eleak numoazea. Galdera zaila igual. Nire familia edo ni, nongo gara? Zu. Ni Gasteizen jaio nintzen. Amak nahi zuelako, arreba ere bertan jaio zelako, eta urte bat bete baino lehen, Iruñara mugitu ginen, bertan lan azutelako, liburuk egin eta hola, ibiltzen zirelako, eta gero 17 urterekin mugitu nintzen Donostira, ikastera filosofiako gradua, eta, hortik ja, hemen. Elbirak, zerretik filosofia. Alde batetik, nire bi gurasoek ikasi zuten filosofia, hori ez da, aitak eta amak ikasi zuten, eta azkenean hori, odolean dagoen zerbait da, gainera nire familian idazleak egon dira, eta holakoak, eta beti liburu inguratuak bizi izan gara. Eta horregatik nire pasio moduko bat zelako, baina niri dena gustatzen zitzaidan. Beti kuriositatea neukan, eta igual geologia egingo nuen, edo lako zerbait, baina dena gustatzen zitzaidan ez, esan duen, dena daukan karrera bat, filosofia. Guain antropologia ikasten hau, baina beti esan zen, gustoan nuke biologia bat, edo arkitektura bat. Arkitektura oso politia, bai. Diseinuak eta artea eta bai. Kriston politia, bai. Igual bodeu etokizun bat. Ni egon naiz batzutan hori, klasetara joten naiz batzutan arkitekturara, entzule gisa, eta oso politiak dira asko. Filosofian zer deskubritu zenuen batez ere, zer asetu zuen zure jakimina. Nik uste oraindik ezerk ez duela asetu nire jakimina, eta horregatik hori Francisco Sánchezek baduka liburu bat, que nada se sabe, eta nik ere berdina pentsatzen dut olako zerbait, ez? Zaila dela ezer ongi ezagutzea, eta hori dela gure etorkizunean bilatu behar duguna, eta horregatik filosofia ez da atzean utzi dudan zerbait, eta maitatzen jarraitzen dudan zerbait. Baina teoria pila bat, zenuten. Bai, nire arloa oso arraroa da, nire gustatzen zaidana ez du kasik inork egiten, noumenologia esaten da, eta da ezagu gaitzak diren gauzen inguruan, ez? Zenbaki infinituak eta holako kontuak. Eta horregatik nik lan egiten dudan eremu horretan normala da, ezer berririk ez jakitea agian, baina horren inguruan teorizatzea. Eta horrek niri betetzen da. Osea, dakikunetik teoria kaltea eta teorizatzea hori, Hori da, oso politia. Ze polita, ostea nintzen egoti zerretik beti jotzen dugu gauza berriak bilatzea, eta hau zera, eta askoetan ez horrean gelditzen galdetuz zelakigu. Hori da, eta Nietzschek esaten zuen, bilatu ezazu zaharra den horretan berria dena. Hori da garrantzitsuena niretzat, eta gauza asko esan direlako da, eta jendeak ez ditulako ezagutzen. Fierelik, emerzortzu gabe beneko filosofoa bera. Ugabe, sekulako bizitza, Kristona. motza, edukizuen, irurogeiska, piko urtekin izan eta Bai, justu, 1900 urtean hil zen, eta, pena, baina azkenean bere teoriak bizirik jarraitzen dute. Eta hori da garrantzitsuena bere kasun, ez? Iritsiko zen karrera bukatzeko urtea? Niretzat ez, behin karrera bukatu nuenean, gradua bukatu nuenean, Bartzelonara joan nintzen.
Bertan, gainera familia ere, aita katalana dut, ama euskalduna. Beraz, multzu guztietako nazionalitatea zean. Eta orduan Bartzelona mugitu nintzen. Eta ez zitzaidan gustatu Bartzelona, baina bertan ikasi nuen oso irakasle egun batekin, Salvi Turro, asko miresten dudan irakasle bat. Eta baita ere beste gradu bat, estudios literariosen hasi nintzen. Eta hor filosofia modernoan sartu nintzen, eta nire modutan. Eta nik uste dut karrera batek ez duen amaierarik. Behintzat gustatzen zaizun horretan lan egiten baduzu. Zenbaitengoa eman zenu gauetzero. Urte bat bakar, gainera pandemian urtea izan zen, osea, dena batera gertetu zen, eta urte baten hasi nintzen hori, masterra egin nun, hasi nintzen beste karrera bat, baina ez zitzaidan Bartzelona gustatzen, hiri handiegia da, eta hemen askoz gobe bizi gara. Baina, sekulako esperientzia ezako zen. Bai, behintzat polita hori, beste mundu bat ezagutzeko aukera daukagunean, nik uste hori aprobetxatu behar dugula, ez? Gero itzuli zinez eta hemen zeu. Hemen doktoretzen hasi nintzen, eta orain Jonathan eta Javirekin hemen tesian nabil, oso pozik, nahiko bukatuta daukat tesia, baina mardula ere, eta oso pozik nabil, ez dakit zer izango den etorkizuna, baina behintzat orain arte egin dudan bidaia asko gustatu zain. Baina, galdera, uezko galdera, zerretik, aiama, zerretik egokizunua doktoretza egitea. Marroin handia, ni berez ez dut filosofo, ez ari gustatzen igual, gustatzen zaiz, klase ematea eta horako zerbait, eta normalian doktoretza egiten duen batek da akademian gelditzeko, horrelako zerbaiterako, baina niri gustatzen zitzaidana idaztea, ez niri novelak idaztea, poesia idaztea, horrelakoak gustatzen zaizki. Maite dut hori novela mundua, eta ikusi nuen, behintzat filosofian geldituta, gehiago irakurriko nuela, eta gehiago landuko nuela idazkera hori, ez? Eta horri esker sortuko nituela igual ideia berriak eta mundu berriak. Eta azkenean 4 urte dira, ez? Doktoretza bat egitea, ordaintzen badizute, horrelako zerbait lortzen baduzu, oso urte politiak izango dira. Bueno, baina zure poemetan, zure idazketetan, aterako zenitu zure teoria txiki batzuk. Nire ere gustatzen zain. Igual, partekatu gabeak. Nik gehien idazten dudana da niretzat, idazten dudan zerbait, eta hori askok egiten dute, musikariek, idazleek, denetarik egiten du hori. Aizko gara, nik publikatzen ditut. Publikatzen dituzu? Irakurriko ditut, nekien hori. Izako dizkuitu. Gero irakurriko ditut. Eta zer irakurtzea gustatzen zaizu. Kuriosoa da ez, normalian idazten duen batek ez du irakurtzen idazten duen berdina, ez? Normalian, nik irakurtzen dut fantasia asko, edo irakurtzen dut novela surrealista asko, baina gero idaztea gustatzen zait novela beltza. Eta ez zait irakurtzea ez gustatzen novela beltza, baina arraroa da, ez? Gertatzea hori. Bene honbea, jaja, egoera beltzak, imaginatzen. Eta beltzak imaginatzen. Jendeak ez da, bene honbea, Bai, autoandestinoa belako guretzea. Zeraia jogartzen egizea, zure tesi doktoratzea. Nire tesian zer lantzen ari naizen gehiago? Nire arloan da nanofisikan ere erabiltzen alden zerbait, mikrofisikan ez horrela erabiltzen alden zerbait, erako simbolizatzea hain handiak eta hain ezagugaitzak diren gauzak. Adibidez, pi zenbakia da infiniturantz tendentzia daukana eta simbolizatzen aldugu. Artearekin berdina gertatzen da. Heriotzaren ideia adibidez, oso ideia handia da, sublimea, eta beraz simbolizatu egiten dugu. Eta hori nork egiten du? Artista batek, kuadroaren bidartez, ez? Pi zenbakia nor sortzen du matematikari batek, infinitua konprimentuz. Horretan lan egiten dut nik tesian, pixkat. Ideia politiak, ez?
Zepolita, Bai. gauzak eta ideiak eta bateratu eta konprometzea. Oso polilla, bai. Eta gainera nire familian ere artistak egon da, eta horrela beti izan du mundu hori, munduan. Zure osabari, egin behar dinogu, hola, filosofiako simbolo bat, Nire osabari? nire abestiekin. Bai, Ruperri esaten duzu. Bai, Ruper, eta ez bakarrik Ruper, nire familian ere pintoreak egon dira, eta barbariak, eta baita ere aitaren aldetik idazle asko egon dira, baina, Ruperren kasun, igual euskal simbolo izan nahi da, olako zerbait nire tesiaren mugaetako bai. Zer da zuentzako filosofia ideaz? Zer da filosofia? Niretzako filosofia da ez izatea filosofo irakasle beti. Da zure ideia propioak banatzeko modu bat. Eta hemen ikasten dena da irakurtzea, lehenengo irakurtzen ikasi behar duzu, baina gero zure ideiak nola azaldu eta nola banatu munduan. Horrelako zerbait izan beharko litzateke niretzat filosofia. Eta askotan ez da horrelakoa, baina oso lan politaia da zure ideiak ordenatzea eta azaltzea. Zergatik ez da horrelakoa. Bueno, horrek akademian zaudelako azkenean, ez? Unibertsitate baten sartzen zea, hor helburu batzuk dituzu, unibertsitatetik ateratzean lan munduara sartu nahi baduzu, igual irakasle bukatuko duzu filosofo izan da, edo antropologo izan da, edo nahi duzuna, baina ez igual filosofia praktikatzen idazle izateko zailtasunak daudelako, ez? Eta badago filosofian zaila zu zerbait. Nola? Badago filosofian zaila zaizu bakatu ez dula. Bai. Zaila iruditzen zaidan zerbait filosofian. Gauza asko, nik esan dut, beti logika eta horiek badaude zailagoak direnak, bintzat, pentsamendu abstraktura hurbiltzen direlako, baina nik uste filosofian zaila dagoen gehiegi ez dago, baizik eta lan asko eskatzen duen zerbait dago. Normalian zaila den hori da, ez duzulako 5 aldiz irakurri, ez duzulako 5 aldiz berriz eman, ez duzulako 5 aldiz berriz miatu. Eta horregatik azkenean zaila egiten zaizu, baina lana egitea da hori, ez? Doktora dutza eta aitzea. Bai. Eta negatatu nadezkezu kontzertu batzuk, baina ez esateko zaudire. Esateko zaudizez eleazek bihotzetatik atera eta edo nahi berrezko teoria nire zuen teoria eta asmatu behar batezu asmatu da. Horrela egingo dut, ongi iruditzen zait. Zera epistemologia. Ufa! Erantzun akademikoa ezagutzen dut, baina nire nahi duzunez. Nik uste dela gizaki egiten gaituena mundura kuriositatez hurbiltzen gairenean. Hori da epistemologia, ezagutzaren teoria berez, baina hori mundura kuriositatez hurbiltzen garenean gu betetzen gaituen hori. Ezagutza oso garrantzitsua eta gizakia genezkoa. Eta gauzarik politxekan niretzat. Eta metafisika? Niretzat, zer da metafisika? Mespretsatutako zientzia bat, jendeak erlazionatzen duena erlijioarekin edo horlako kontuekin, baina niretzat artearen oinarria. Eta gure pasio guztiak azaltzeko bide bakarra. Hizkuntzak lehen hizketan entugera. Hizkuntzak gehiaga. Hizkuntzak borda uzkapen aldagoiti
filosofikoak, Asko, pilo bat, bai, hizkuntzak asko dauzka, ez bakarrik hermeneutikatik edo hori interpretaziotik eta mundu horretatik, baizik eta ere baditu bere alderdi filosofiko, metafisiko asko, horien bidez eratzen dugu gure mundua azken finean, ez dugu sagar bat ikusten, sagar deitu arte. Eta horregatik, sagarra ikusten dugu bereizten dugunean mailetik. Hizkuntza gure oinarria da filosofiarako egia esan. Filosofia iketeta bat egiteko garaian oso zaila edo lehoa izango da. Bueno, gaiaren arabera, azkenean artean, filosofia oso irekia da, politikan ibili zaitezke artean, ibili zaitezke metafisikan, eta igual horrietan bai mardulagoak dira irakurri beharrekoak, baina ez, ikerketa bat egitean nik uste garrantzitsuena dela zuri gustatzen zaizun gai baten inguruan ikertzea. Eta horrela, biziko duzu gai hori eta irakurtzen duzun guztia lasa irakurriko duzu. Gustu gaitezaka tesia beti. Oso gustura, gainera liburutegian egiten dut lan, liburuz inguratuta, eta niri hori gustatzen zait asko. Baita ere gero lagunekin ibiltzen naiz, zondartza egiten eta horrela deskantsatzeko, gainera Donostin bizita hori itzela da, eta... Nolakoa da tesian lan egitea, esan nahi dut, zuge gogaberak izango ditu. Bai, asko izan ditut, eta zailena izaten da igual notizi txar bat daukazunean, edo denboraldi txar bat daukazunean lanean jarraitzi horri. Eta normalean igual ikusten duzu hilabete batez, nahiko aparkatuta tesia eta jartzen zea beste kontu batzuetan, edo bidaia bat egiten duzu, interrail bat egin duen adibidez, deskonektatzeko, ez? Eta niri iruditzen zait, tesian dabilen batek behar duena da indarra, hori tesia bukatzeko, ze bestela erdi utziko du. Ez da. Zer musika entzuten duzu? Bueno, Ruper entzuten du, baina... Baina nik Bueno, niri gehiago NBG gustatzen zain. NBG, ez duten! Xuritzeko gogoi. Baina nahi, ni punka entzuten dut, edo indie rocka eta Britpop asko. Ez zait reggaetoia gustatzen talakoik, musika benetako gustatzen zain. Komertziala, Bueno, komertziala batzutan punka komertzial bihurtzen da askotan, adibidez hori ingeles asko bihurtu dira komertzial, baina ez. Niri musika aldetikan denetari gustatzen zait, baina komertziala askotan ez, igual pop aguantatzen alde. Zentzen dira zure zaletasunak segurtatzen zure egitea. Bueno, a ber, niretzat zorte daukat lehenengo tesia egitea, nire zaletasun asko biltzen dituela, batez idaztea eta irakurtzea, baina gero aparte, kirol egitea asko gustatzen zait, surf egiten dut, eta asko gustatzen zait, gainera azken aldi honetan gehiago, asmarekin hasi nintzenean, utzi nituen nik egiten dituen kirol batzuk, atletismo eta holako, eta aldatu nuen hondartzaren truke, ez? Eta asko gustatzen zait hemen bizitzea, horregatik, hondartzara joten naizelako, surfen egintzen naizelako, eta hola, baina judo egin dut, urte askoz, denetara gustatzen zait kirol mundutik, eta sukaldatzea. Asko. Sukaldean dago, orduak eta orduak. Denbora badaukat, pasatzeko gaitasuna. Baina sukaldaritza oso polita. Arte bat, baita ere, arte bat. Eta ez du jendeak arte bezala ikusten askotan, oso polita. Eta baina janariak asmatu. Hori da, inventiba asko behar horretarako. Eta gainera zaporeak ulertzeko modu ezberdin bat. Gainera hori ulertu aluzateko eta zentzu batean bilakatzeko filosofiatik ere jasotzen du. Badago, baten bat filosofia egin duna garariaren inguruan eta sukaldaritzaren inguruan, baina gutxi egia esan, eta nik uste esplotatzen alden zerbait dela, ez? Hortikan ateratzen aldu mami gehiago. Ogain tesia egiten duzea, esan dugu, baina hemenik bost edo amaguntela
nola ikusten duzu. Mundu ideal baten edo nolakoan? Zuko nahiko zenuko. No, ni nahiko nukena da idazteaz bizitzea. Ez hainbeste unibertsitate batean ibiltzea, baina gustatzen zait ere unibertsitate batean sartzea. Burokrazia gehiago dago mundu bat da, itxusia, nahiko itxusia. Eta gero eta gehiago dago burokrazia gure bizitzan. Eta horregatik niri gehiago gustatzen zaidana izango litzateke hori ez. Idazteaz bizitzeko aukera izatea. Idazteaz, somenaz, Hori. zubakaurik. Ez bakarrik agian, bai, baina beste batzukin konpartitzeko aukera daukagulako, ez? Eta hori da politena niretzat. Bukatzeko. Bai, bota. Nuke bukatu nahi jakin. Lan hemen onbea komentatzen, indeu lo, ez deu lo egin dauea, nik adibide gau, nahiko gaizkin dut. Ni bai, ja, nahi berezi. Eta zakentzen dugu loa, zentzukia gure kezkak gaude. Horixe berak, ez? Gure kezkak ez ditugu lo egitean alde batera uzten. Gurekin eramaten ditugu eta gure ametxetan bizi diren gizaki maltzur batzuk dira. Edakagu gaitasun. Ez dugu ahazteko gaitasunik. Eta beraz, bai, eta ez bakarrik kezkekin, minekin edo nolako gauza batzukekin. Bai, eta ezin ditugu askatu gure bizitzatik. Eta hori da lo egiten ez diguna. Eta kezketako bat? Gaitzetako bat? Kezketako bat. Nire kasun. Tesia egia bat kezketako bat izan hori dela, nire kasun ongi dijoa, baina adibidez ni aminek dako minekin nabil orain, eta hori kezketako bat izan da, eta minak berez ere esnatu egiten dago zerbait da, ez? Baina ez dakit, zu ze kezka dituzu? Gau jabetu nahi, gehien bat unibertsitateko kezkak direla. Ze kezkekin? Esan ere, lan entera nola antolatu dena epe batean entregatzeko nola egin egunaren arabera, nola antolatu, noiz junekea, noiz berat. Kezka bilo dituzu, orduan egin ez duzu egiten. Azko finean lagubitzeko ikuste antolaketa zentzudun batek kezkatzen. Burokrazia? Zure burokrazia propioa, ez? Zure bizitza antolatzeko kezka. Hola. Bueno, zeko pentsatzen hau hori ere ikasten dela. Bai, denetarik ikasten da. Bizitzen ikastea hori da nik uste. Antolatzen ikastea zure bizitza. Bai, hemendik handabil. Juntatuko gara, aztera bete gehiago. Bai. Bazokatzeko hemen. Nahi duzunean. Eta bidaleko diago, agur bai, gure ikusten. Bai. Venga, agur! agur!